Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu gaitzako. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogoko gizonei. Baina horiek ere ez zaitugulako, gorazu, erenkaturazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gereia. Aitaren eskuinaldea jarri ditzadezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik egoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaretan, amen. Egin dezagun otoitz. Pentekostes misterioaren bidez jauna, herri eta jendalde guztietan santutzen duzu zure eliza. Isurritzazu Espiritu Santuaren doaiak mundu zabalaren gainera, eta berri itzazu orain fededunen bihotzetan, evangelio zabaltzearen hasieran, errukiz egin zenituen mirariak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoloren egietatik. Iritsi zen Pentekostes eguna eta ikaste guztiak elkarrekin leku berean bildu zeuden. Bat-batean zerutik oso bat etorri zen, haize borradaen oso dutena bezalakoa, eta haiek zeuden etxe dena bete zuen. Sustuak bezalako mingain batzuk agertu zitzaizkien. Banatu ziren hauek eta bakoitzaren gainean egin. Guztiak Espiritu Santuaz bete ziren eta hizkuntza arrozetan mintzatzen hasi. Bakoitzari Espiritua ematen zion bezala. Bazen egun haietan Jerusalemen judutar jainko zaldetik asko. Zerupean diren herri guztietakoa. Otsura entzuzenean, jendetza handia egin zen eta harriturik egin. Norberaren hizkuntzetan mito zirela entzuna. Harrikaztu eginik, onera zioten. Ez aldira bada Galilearrak hizketan ari dira guzti horiek? Nola entzuten gure bada bakoitzak gero jatorriko hizkuntzetan? Gure artean badaude artiarrak, mediarrak, elamtarrak, badaude Mesopotamian, Juda, Kapadozia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Egipto eta Zireneko ondoko Libian bizi direnak. Badaude romatarrak, judutarrak eta apostolikoak, greziarrak eta arabiarrak. Eta deno, geure hizkuntzetan entzuten diegu jaungoikoaren mirariak adierazten. Jaunak esana,
Senideok, ez ditezak egion esan jauna da Jesus, Espiritu Santuaren eraginez izan ezik. Era askotakoak dira duaiak, baina bat bera espiritua. Era askotakoak zerbitzuak, baina bat bera jauna. Era askotakoak eginbideak, baina bat bera guztien dena egiten duen jaungoikoa. Bakoitzari guztien onerako ematen zaio espirituaren agerpena. Gorputza bat izanik ere atal asko dituen bezala, eta gorputzeko atal guztiak asko izanik ere gorputz bat diren bezala, berdin Kristo ere. Gu guztiok, jodutar naiz grezkiak, menpeko naiz askatu, espiritu berberarena materiatuak izan dira, gorputz bat bakarra izateko, eta guztiak espiritu bakarretik eran dugu. Jaunak esana? Aleluya. Sentitu zuten dira horrekin berri ona
zuen aurrean. Eta bukatzeko, gaurko egun honetan, Pentekoste segunean ere, nolabait ere, agerian gelditzen da Elizaren unibertsaltasuna. Elizak esango dugu, gau ezaugarri dituela, bat dela, santua dela, apostolikoa dela, eta katolikoa dela. Hau da, unibertsala. Herri guztiak, hizkuntz guztiak, arraza guztiak, denek dute tokia berdin. Eta Jesusek nahi du denok senide daitezela. Baina ez, esateko modun, halako kosmopolitismo batean edo, kulturak hizkuntzak eta inportako ezpalute bezala, baizik eta bakoitzak bere arretatuz, bere sustraietan mantenduz, bere kulturak zainduz duxera eta norberaren estimatuz besteena ere estimatzea duxera Jesusek erakutsi digun unibertsaltasuna. Eskatzen dugu bada, Espiritu Santuari halako bihotzak eman ezagula. Bihotz unibertsala, maitasunez betetakoa, fedeaz konbentzitua eta besteekin konpartitzeko prest dagoena. Sinisten dut jangoiko eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen aldetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko idal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eska dezagun Pentekostez egun honetan pakearen alde denok suma dezagula gure bihotzean jangoikoaren pakea. Gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean pakea nagusi izan dadin. Eska dezaiogun jaunari. Eskatuko dugu. Gaurko mezetan, kontutan izango dugu bereziki Gregorio Belautzaran bere 9. azken egunean. Eta Joseba jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Jainko jauna Espiritu Santuak argiago ager dezaigula opari honen misterioa, zure semeak agindu zigun bezala, eta eraman gaitzala, hark erakutsitako egia bete-betean ezagutzera Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko guztidun beti ereko horri, Pazko misterioa bere betera eraman nahirik, Espiritu Santua bihali zenuen gaurko egunez, Kristorengan zure seme alaba egindakoen gainera. Espiritu hori izan zuen Elizak bere harima sortze egunetik. Espiritu horrek ekarri zituen herri guztiak jainkoa ezagutzera. Espiritu berak elkartu zituen fede beraren aitormenean, pekatuak hizkuntza ezberdinetan banatutakoak. Horregatik, Pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun, Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horren garri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure Eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea joan diran gure senideak, bereziki Gregorio Belautzaran eta Joseba Olazabal, eta hildako guztiak aditzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ditzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi
guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, sartu izan eriz zure izena, etor beriz zure errenua, egin beriz zure nagoa zeruan bezala gurea ere, emaiko zudor egunotako horia, markatu gorezorrak, guk ere gorezorrei markatzen diegunez gero, eta ez gure gertatea, baina atera gaitzazu etzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea eti zuekin. Eskurik emango, emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuzentzen dizu mundu pekatua, Jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena zoriotsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez naiz inor. egin dezagun otoi. Jainko jauna zuk ematen dizkiozu Elizari zeruko doaiak, zaindu ezazu berarengan zuk eman diozun grazia, Espiritu Santuak indar gaitzala beti, eta hartu dugun Eukaristiak eraman gaitzala salbamenaren betera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta agixu pare bat,
datorren igandean, gaur 8, etiko garaian, San Jose Kofradiko meza izango da, Gregorio Belauzarena. Eta datorren larun batean, aurreko lehen urtean ezin izan dugu ginen egin, baina aurtengoan ermiken meza emango du, zurentzako. Beraz, goizeko 10etan abituko gineke hemendik, Elizatik, Kalbarioak, buruzbidea errezatuz, ernikeraino, Santa Cruz ernikeraino, eta area maiatzean meza. Datorren larun batean, ja maiatzeko azkeneko hontan. Jauna zuekin, medika zaitzatela, jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia.